diatenean, jendea eskatzen diatenean, jendea aurkezteko, nire buruari eta ondorioz erantzuna emateko bakarrik muga bat jarri diot nire buruari. Eta muga hori izan da, aldez aurretik persona hori ezagutzea. Persona ezagutzen baldin badet, gehien ezkopa esageratu egin dezaket, goraipatu, gehiagik goraipatu dezaket, baina gutxinez kontatzen dudana egiatik du gehiago, ez horretik baino. Gehien ezkopa. Esan zidatenean, Iñaki aurkeztu behar duela, ia 30 urte elkarrekin egin dugunean, erraxa zen baietz esatea, milaka gauza egituelako kontatzeko, milaka gauza horien artean, dezagetik, gari batean baten ginen ziken aldietara, hau da, pasatzea kanpora ikasleekin, eta milaka gauza gertatu dira, egitako batian, hori izin kontatu zer kontatu dezaket, oso marrazki egite hona dala, konta dezaket goain dela urte asko egunkaria sortzen ari zenean borroak saltzen ibili ginela egian, nik guztiz lotxa egin da, eta ea lotxa izpegi gabe. Hau ere ez duen kontatu behar, kontatu nezakeen egian haure. Ikusten duzuenez gauza asko nituzke kontatzeko, baina gehienak ez dira kontatzeko moduak, pintzatu den aurrean. Zer esan zerillo jarrita, zer esan nezakeen. Bueno, nintzen deskubrien ondia izan zen, guk irakasen artean askotan euskerari buruz, hizkuntzari buruz askotan izan dugu. Baina garai batean, Iñaki hizketan hasi, eta askotan konturatu oso oinarri handia landua zuela, ez bakarrik hizkuntzaren inguruan, baizik eta hizkuntza horren historia edo historiarekin hitz egiten genitu, aipatzen genitu gaietan. Eta hortik aurrera normala izan dela historia kontuak hitz egitea elkarrekin, edo hortaz aritzea elkarrekin. Ez esan dizuet, Ibina Bereia zala eta askotan aritu izan gara. Bere bidez ezagutu nuenik, badibidez, garai batean erromatar berantiarrean pasu dela bagauda batzuk. Edo, Lazarragaren iztribuak hartu zirenean, agintu egin ginen, eta agindula hori elkarrekin trukatu, baina Lester handik hilabete batzuta, ni izan nintzen berari entzun niona, berak gaia landu zuen, eta beste batzuk ez, eta ordu konturatzen zea, oinarri handia duela, ez duela alperrik tesia egin Zuberako antzerkiaz, pastoralei buruz, ez duela alperrik liburua idatzi Euskal Inauteriei buruz, eta batez ere ez dala debalde, ez da 15 urte, historia esplikatzen ibiliko. Batetik hori, bestetik esango nuke, gure adin moduko garrasa horretu dut, historia ikasi dugunean, Euskaratik historia ikasi dugunean, askotan historia hori mitoekin eta literaturarekin oso lotua hartu dela. Behar da gari baten Euskarako Unibertsitateari, behar da gidu politikoaren ondorioz, baina gaur egun ja beriztu egiten dugu, edo gehiago beriztu dugu bintzat, mitoa, literatura, historia, eta hortan nik bintzat Iñaki, beti beren egin izketan bintzat haritu delanean, oso ondo beriztu ditu arlo horiek, noiz datuak ematen nahi zen, noiz hipotesiak egatzen nahi zen, eta noiz tesi oinarri dituna. Alde hortatik ikuste Iñaki egotan oso zen. Espero dut, hemendik aurrera gaurkoa ere kontatzeko modukoa izatea aurrerantzean, eta ez ibiltzea olako eta. Eskerrik asko Pillo, eta besterik gabe hasiko gea, uste dut ondo entzungo duzuela.
Eta saio honi jarri diot Euskal Herriko izenak 1000 urte igarota. Zertaz aritu pesatzen nahi ditzala, erabaki nun, oso ohikoa ez den gai bat hartzea. Eta zaharkeriak oso ohikoa ez denez gure mundu berrizale honetan. Orduan, albotetik izenak eta gero Euskal Herriko historiaren lehen 1000 urteak gutxi gora. Lehenengo liburu bat epatuko izuet, Luis Núñez Astrain, euskera arkaiko, eta hor euskeraren historiari buruz aritzen zaigu dinez, eta bitan banatzen du liburua egintzak eta proposamen. Egintzen partea euskaraz daukagu gaiak argitaletxeak itzuli. Zer dira egintzak eta zer dira proposamenak? Euskal historiari buruz gauza asko esan dira. Eta herriak baino gehiago izan dira amezkeri modukoak. Japonesakin antza daukala, edo berberen hizkuntzakin, edo Kaukaso, edo Euskalo zer. Orduan oso liburu didaktikoa da. Gai guzti horiek hartuta, naztuta zeuden horiek hartuta banaketa bat egiten duelako. Eta esaten du, proposamenak zer dira. Berez, oinarri dokumental sinisgarri eta nahikoa ez dituzten ideiak. Eta egintzak, benetan, frogatu daitezkeen gertaerak dokumentatuta daudenak, batzuetan nahikoa probarik ez dutenak eta hipotesi mailan gerta daitezkeenak, baina hipotesiak izan horrek sinisgarri xamarrak. Euskararen aroak azpikatzen dizkigu Núñezek, Joseba Lakarra izan zen lehena sailkapena proposatzen eta orain izango duke erabat onartua dela. Gu, itzaldotan, lehenengo aroetara mugatuko gara eta konturatuko zaretenez informazio gutxiena daukagun aroetan. Akizue, herriarotik aurrera, paperra azken direla agertzen eta euskararen presentzia dokumentazioan asko zez handiagoa dela lehen baino. Egintza eta gertaera ezinbestekoa da, onartu beharrekoa zein da, euskarak atzera egin du. Eta hemen daukagu erabili horien mapa, euskaren historia esplikatzeko erabili horien mapa, Estornez Lasak egina, Auniamendien enziklopediako aspaldi. Hor, agertzen dira proposamen moduko batzuk, adibidez, Katalunian paraldean, erromatarrak eta baino den, Kataluniako filologo importanteek esaten dute, hor, bazeudela euskal leku izenak. Baina, horiek aztertzea, hizkuntzalariak ikusten dituzten, batzuk izan daitezkela, baina oso gutxi dira. Beraz, orokorrean ez dago onartua proposamen hori. Hala ere, Andorratik mendebaldera euskara egiten zela, egintza askok frogatzen dute, adibidez, Hueskan badakigu euskara egiten zela, 13. mendean eta 16. mendean. Eta Mandezau Nafarroa hegoaldean, edo Soria inguruan, Errioxan, edo Kantabriako ekialdean. Hemen polemika dago, hiru hauetan polemika dago, hizkuntzalari batzuek esaten dute ez dago afrolariko erakusteko euskara egiten zen, baina beste batzuek baietz esaten dute, eta dokumentua dauzkagu, larriak, idatziak eta toponimoak. Beraz, atzerapen prozesua esplikatzen duen mapa honetatik beste batera pasako gara Núñezek erakusten dugu mapa honetara, eta hemen ez daukagunean mapa diakroniko edo historiko bat, baizik eta sinkroniko edo momentu bakin bateko egoera adierazten dugun mapa. 0. urtean gutxi gora bera. Eta ikusten duzuenez, lehen epatu ditugun batzuk ez daude, nahiko muga diferentea da,
Eta hemen, hasiko gara du, mapa honetatik hasiko gara du, izenak ikusten. Mapa honetan agertzen diren, lekuetan agertzen diren izenak. Hala ere, oinarrizko ideia bat hartu behar kontuan. Eta zer da, munduan ez dagoela lurralderik hizkuntza bakar bat egiten denik. Historia aurrean, eta erromatarrak etorri zirenean, Euskal Herrian, euskaraz aparte beste hizkuntza batzuk egiten ziren. Eta beste hizkuntza horiek egiten ziren, lurraldearen mugaz kanpora eta lugaren mugaz barrura. Bai, erromatarrek ematen duten informazioa interpretariek emona da. Interpretari horiek euskera ezagutzen zuten. Eta agian interpretari horiek zeltak izan zitezkeen, europarrak. Beraz, hau ez dugu inoiz ahaztu behar. Bueno, besterik gabe, hau itzan historia aurreko izen. Historia aurreko izenak Euskal Herrian badauzkagu. Eta batzuk euskararekin edukiko lukete erlazioa eta beste batzuk ez. Lehenengo izen dokumentatu eta frogatuak eta ezagutzen ditugunak, horiek dira, Baidona, Deba, Zemar, Segama, Arnu, Nervio, eta hauek izen indoeuroparrak dira, eta seguruena zeltak. Bakizu indoeuroparrak, zabaldu zirela, duela 7.000 bat urte, Kaspio itsasoko mendebaldetik alde guztietara, gutxi eta hori hizkuntza bat zutela, eta hizkuntza hori izan zala, enborra bat, nebadar mordu bat sortu zuena, oraingo Indiako India, Iraniko sanskritoa, hizkuntza eslaboak, zeltak, erromanikoak. Zeltak ematen du, bi bolaratan etorri zirela horuntza, Kristo aurreko 1000 urtean lehenengo eta gero Kristo aurreko 6.000 urtean. Beraz, ez dakigu, ez dago dokumenturik, baina zeltek, adibidez, egoal askoz denbora gehiago pasazuten gure arteak, edo antxinako euskaldun horien arteak, erromatarrak baina. Baina, ez daukagu horien informazio handik. Orduan, toponimo edo hauek zer dira, batzuk ez dakigu zer diren, baina Deba eta Arno zeltek jaikoak zirela. Baina gero baditu euskerazko historiaturiko hitzak. Eta esan duzuen, nola da posible. Bueno, toponimoak dira, baina erreferentzia egiten diete megalitoak aurkitu diren tokiei. Eta beraz, Okabe mendiaren aldamenean, daun, zelai handi baten, agertzen diren, 10 bat Cromlech edo Arrespin, horiek hilarrita duke izen. Izen horrek, adierazten du toki hori, jente guztiak deitu dio toki hori horrela, eta badakigu, Gudinaroan, Arrespinak erabiltzen zituztela, hilak lurperatzeko, erreen hauts batzuk berdiak eta gero bat bueno, haurik ez dut bakarrik esaten. Aurreko egunean, berriak, ezken horrean, atera zen Jacques Blot izeneko arkeologo batekiko entrevista, eta arek, esaten zuen, euskaldunon baloratu behar dituela, kontu bat, gure megalditoetan agertzen diren toponimoa, demostratzen dutela, garai hartan euskera egiten zela. Orain, egiten dugun euskararen antzeko ezkera. Eta berak aipatzen du Iaurreko lepoa, Elgea, Mendi, Zerrak edo, Araba eta Gipuzkoa artean mugarri duz eta mugarri handi dauzkagu. Badakigu, menirrak mugarriak zirela, Prontzearoan. Erromatarrak etorri ziren, eta informazio gehiago, informazio nahikoa eman zuten. Baina, beren percepzio utzi zuten. Beren betaurreko ikusi zuten realitatea, eta realitate hori orain guk aztertzen dugunean, ez dugu astu behar beren betaurrekoak zirela. Bai? Eta nire espirinoak dira haientzat. Baina, gero, bai, idatzietan, eta gero, bertako biztanle dituetan ikusten dugu hori zara hola. Gero zoi gehiago zen buruko buruz. Gero hago.
bertako hizkuntza zaila eta ulergaitza da. Batez ere, interpretariekin ari dena ezin dituzte ikatzi interpretariek aipatzen dizkieten hemengo toki izenak. Kultura basatiak dituzte, kultura ez zibilizatuak eta gerrari eta gerrazalde onak dira eta mehatzari onak ere bat. Bueno, hau, resumen txiki bat da, baina zut ezazazue, orduan, erromatar horiek idazten dituzte liburu edo idatzi horiek, izugarrizko eragina izango dutela Europako kultura edo mendebaldeko Europako kultura zehar menderen mendetan. Beraz, horra aipatzen diren uste edo ideia horiek zabaltu ditu dira eta egiatzat joko dira ideiak eta konkretak. Erromatarrek leku izenak utzi zizkiguten. Eta leheneko leku izenak dira txamponetan agertzen diren leku izenak. Txamponak egiten zirenean, irudi batzuk eta letra batzuk agertzen ziren. Letra horien artean agertzen zen hitz bat eta hitz hori, txampon hori jo zen tokiari dagoki. Adibidez, oska agertzen da. Horrek esan nahi du, txampon hori oskan egin zutela. Txamponak egiteko toki bat zutela eta hor jo zutela, akuñan jo zutela txampon. Orduan hor kalagor. Kalagorri oso izen interesgarria da. Zergatik, besteak beste hiru kalagorri erromatar ezagutzen ditugulako, bat azan, Oksitanio Tolosatik mendebaldera, beste bat seguru, ez dakigu nun zan, baina Oskan zan, Huestan, eta segurasko Loarre, El Reino de los Ciegos pelikula grabatu zen tokia, eta gero ezagutzen dugu kalagorri. Izenaren osaeran egatuta, bigarren osaera euskarazkoa dala, ez dago dudarik adituen artean. Lehenengo osaera kala hori, Alfonso Irigoyen euskaltzainak esaten zigun, ikusita hiru zirela eta hiruien kokapena kontuan hartuta, orduko erromatarraren askoien muga markatzeko moduko zerbait zela eta beraz, muga edo horrako zerbait izan nahi zuela kala horrek. Demoran aurrera, orain, aditu asko onartzen dute, ez dala kasualitatea kalagorri hitz horren antza gure apeliko gara horrirekin. Gara horri, menpuño, menditxo, garaigera bat, arri utxadana, horrela eratzen ez daukana. Bestea, baskunez da, eta baskunezeko txampona, hemen duzue, eta txampon hau jo ziren tokiak ezagutzen ez ditugun txamponen multzokoa da. Hau da, gora, badaude txampon asko, herri batek izena jartzen dena, baina ez dakigu zein badakigu kalagurri dala, kaskante dala. Baina ez dakigu zer den baskunez, multzeok baskunez. Edo museon hartzaoz, edo arkaraoz, edo bentian, edo benkota. Orduan badaude amabos bat, txampon klase, errotik iparaldekoak direnak, eta seguru asko orduko baskoiei edo euskara zeintezuten edo zerozkiena. Baina fijatzen bat zeate, hemen ez dugu ulertzen zer jartzen duen. Orduan, idazkera paleo, hispaniko edo iberikoa da. Idazkera hori irakur dezakegu. Eta irakurtzen dugunean beste hizkuntza bat eta hitz ezagun bat sartzen bazaigu, esaten dugu, ara. Hau da, alegia, irakurri dute adituetan eta esan dute baskunez. Eta esaten dute, hemen bizi ziren, erromatarrak ero baskoiak zirela esan zutela. Eta berez hitza zelta da, halako baso mendi aldeko esan nahi duen aurreko erro bat datu, baina ez dakite zehazki zer esan nahi. Beraz, Euskaldunei baskunez esan zieten erro batarrek, hortik atera zuten hitza. Oainatzea goa berriz, eta txamponak pasata bagoaz Euskal itxura du eta nahiko ondo ulertzen ditugun toponimoetan. Iturritza Espinal da
eta Iturritza identifikatzen dugu. Turiaso, Tarazona da, eta adituek Iturriotzekin identifikatu dute, Lapurdu, Oiaso. Oiaso ez denekien duzan, Irunen arkeologi induzketak egin ziren arte, Labella Easo Donosti izan, eta hor. Zer gertatzen da? Segur asko erromatarren berariekin oihartzu edo alako zerbait entzuko zuten, eta nola ez zuten ondo ulertzen, eta ez egiten nola idatzi Oiaso jarri zuten. Bideotatik dator gero gure Bidasoa ibaiaren izena. Bakizue Bidasoa ibaia, lehenengo bastan ibaia dela, eta gero Bidasoa bihurtzen dela. Ematen du, Irunetik, Onbailotik Irunera, Oiasora zikoan galtzala, momentu batean, belarriko portua amaitu, eta hor, Bidasoan, zeintzen zuten bidea, Via ad Oiasonen, latinez, Oiasorako bidea, Oiasorako bidea. Eaz, hor daukagu, esaldi latino bat, euskararen filtrotik pasaka, Bidasoa bihurtu dena. Gero, jatorrik latino duna dauzkagu, Getaria, Beleia, Tutela jainkoa zan. Jainko bat, erromatarrena, herri izen bihurtua. Beleia ez dakiz zer zan, baina Getaria badakigu erromatarren Ketarea zala. Arrain aztegia. Piscifaktoria moko bat. Eta pi dauzkagu, eta piscifaktoria horien aztarnak iparraldeko Lapurdiko Getarian aurkitu dira batzuk, hegoaldekoan ez, baina interesgarria dagoak editzen da iaia latinez bezala. Eta azkenik, herri izen asko, erromatarrekin soldadu lanera joandako erretiratuen etxaldei dagozkiena. Eta hegoaldean herri asko dauzkagu, Arellano, Lukiano, Lekeitio, Severio, Andoain, Beasain eta Abar. Hauek, soldautza lana egiten zutenean, jubilatzen ziren, pentsio polita hartzen zuten, beren lokaldean hartzen zuten toki bat, izen bat jartzen zioten, eta noski, soldautza egitea erromatartua zuten, izen erromatartua zeuzkaten, naiz eta abiatu zirenean izen euskalduna izango zuten. Bai? Horregatik, dauzkagu beste izen tiportakoa. Amaiera, ano, ana, guarda. Talde etniko eta tribu izenak ere ekarri zizkibute. Artigo, Gaizkio, Bartulo, Baskoi, eta gero Akitaniako herria. Akitanian, Kriston herri saltza. Tarbelia, Oskibenean, Nibire, Isoziatez, Ibilatez, Basatez, Tez, hau menzan, zelta, edo, Europar, atzizki bat. Bueno, hauek, bai erromatarren eta gerora, bihurtu ziren toki izen. Fijatu zaitezte, herri persona talde izenak direla, talde etniko edo tribu izenak direla erromatarren artean. Baina gero, toki izenak bihurtzen dira. Akize da gure Dax, haus da Gaz Doloron, Gazbeko hortan dagoen herri bat, Auski tarren herria, Gaskoieraz eta euskeraz, Auski, esaten dena, Biarnoni Gorrez, Sos, eta, bueno, pasen horrela. Eta gero, horretaz aparte, harrietan ikasteko kultura sortu zuten erromatarrek. Ordura arte, euskaldunek, bere bilaketa omentzeko, arraspilak, prometxak, gero, trikuarriak egiten zituzten. Erromatarrek etorri, eta ziren erromatarrek kultura hori hartzen. Nor, segur asko, goi mailako jentea erromatartzen, latina ikasten, izena aldatzen lehenengoak izan ziren. Izen latino zeltak edo galoak, galia esaten dugunean, galoak dira Frantziako zeltak, zeltibedo esaten dugunean, Hispaniako zeltak. Orduan, izen horietak agertzen dira, euskarazkoak, latinoak zeltak, baina harriak latinez idatzita daude. Harrioetako gehienak Akitaniaren ekialdean, uste duzu. Akitaniaren ekialdean daude. Garrona ibaiaren eta Aran bailararen artean. Hegoaldean ere badaude, Araba Nafarroan, Sorian eta Zaragozan, baina askoz gutxiago dira. Honen
gehien batean onartu hazin da, seguruzko Akitaniako parte horretan, erromatarrak etorri zirenean, bertan bizi ziren biztanleen goi mailako jentea bizi zena. Lehenengoa erromatartzen eta gainera aberatzenak zirela. Hau da, hor, lur lanak eta ikazaitza lanak egiteko toki oso egokia zutela, egoaldean baino egokiago bintzak. Eutaka harri aurkitu dira, 70 bat euskarazko hitz edo hitz erro daukate kontuan hartu, latinez idatzea daudela eta horren latinak atzizkia jartzen ditu. Hitz guztietan, hitz euskarazkoa da, baina atzizki latinoa. Eta horietan guztiak, edo gehiago, guztiz ulergarriak dira oraingo euskararen bidez. Beraz, argi dago ordukoek euskara moduko bat egiten zuten. Ez dakit hizkuntza bat zen, hizkuntza familia bat zen, baina diversitateak zegoela segun dago. Hori gero ikusiko dugu. Horietan, jaitu izenak daude, Asturillun, Erauzko Michel, Baserte, Arkae, Aritxo, animalia dozkagu, asko, Erauz, gero estiratuko du, Baserte, adostasun guztizkoa ez dago, baina du basur dela, arte arbola da, eta latinez, aurkitarako hainbat arretan ikusten da fago deo, arte deo da, arte jainkoari, eta fago deo da, pago jainkoari. Aritxo, gure aritza da, atxegabe, aretxabaleta, eta aresti, hitzetan agertzen den bezala. Orduan, esan dezakegu, orduko biztanleentzat jainko batzuk animalia zirela eta beste batzuk arbolak zirela. Baigorri eta baigorritxo deo izeneko harrietan, edo izen horiek agertzen dien harrietan, zer dago? Ibaigorri animale bat zer dago, ez dakigu zer dago, baina badakigu Luteran eta kasuan bezala jainko ez orain erromatara, baizik eta indigena bertakoa jainko bat hartu dela toponimo moduan. Eta baigorri kontatik sortu dira Bigorra eta sortu dira Huescan eta Aragoian Begor, Beguer, Biguer eta sortu dira bai Nafarroan agertzen diren baigorri zeneko tokiak eta bai paraleko gure baigorri zauen. Esplikatzen zailak direnak, txumeloa, txia, urtsa, errentza, euskal esango da bere dituzte, batez ere txatzate afrikatu horiek, eta gero horreko biak aitarekin duten jantza hartu. Eta gero persona izenak agertzen dira horietan, onbe, inbe, zenbe, anderetxo, neskatu. Bueno, hemen zer dago? Kontu berezi bat. Zein da kontua? Haietzat, hitz hauek izen nagusia zirela, persona nagusia zirela. Orain, Jose Mari Antonio, gure buruari, esaten dugu bezala, haiek neskatu eta anderetxo eta kizon esaten zuten. Zerretatxo bat, daukazute, uste duzuen, atzizki txikigarri, txikigarri ez da bakarrik minutiko, maitasuna adieraz dezake, espresioa adieraz dezake, alaba batek aitatxo esaten duenean, ez du esate aitatxo txikia da, Eta, bueno, zein, Bizkaian oraindik ere zein txuba, lagun kantetan eta saltzen da, Eta hemen jaiko izen badago, harri bat, nun agertu zen, atarratzen, maialean mendia. Zer jartzen du, Gaius Valerius Baliranusek, Erauzko jaiko jartuari, eskainitako aldare. Izena latinoa da guztiz. Latinoa zan, erromatarra zan, ez dakigu, agian bai, baina oso posible zan bertako. Persona, aberatz, goi mailako erromatartua, bere herriko jainkoekin sinisten segitzen duena. Eta guan eskaintza aldare hori egiten dio. Jainkoaren izena Erauzkorritxo da, 3 parte ditu, amairatik hasita, txikigarria daukagu, maitasuna adierazten du txikigarria. Nik maite du jainko hau, gorri, kolorea, eta Erauz, Michelena, esaten, zigunez, Benafarroan apoteari esateko erabiltzen duten
hitza da. Erautza, apotea txerriarra da. Orduan, txana horretxo hau bezala, txerri horretxo, elbide dezake, gambera da. Persona izen bat, zorian aurkitua, bideak del rio, eta hemen zer hartzen du. Antestius esenko paternide izenea, hemen da edo. Orduan, Antestius izen latinoa da, baina bigarren izena edo benuzue gaitz izena zezenko du, guretzat zezentxo. Hori. Fijatzen paseate, harria ez da bestea bezain landua. Batzuetan, orkitzen dira, harri batzuk nahiko kaskarrak edo, zabartxo zamanak, beste batzuk oso ondo landua. Hori, segurazko, dagokio egin zuen familiaren, personaren gizarte mailari, zenbat diru daukazu. Hemen, aipatzen dute, soiatik, Urbion zirra zegoetera, ez da? Errioxara goiezela, hor, indimagal horretan, iparraldera, Zidakos, Ibaira eta gero besteren bat, hor agertu dira, 10-15 batarri, eta gantza handia dute, kapitaineko garriekin hizkuntza, baina forman, ez dira besteak ezain landua. Batzuek esan dute agian, hartzai batzuk joan zirela horra, migrazio bat izan zala. Hasieratik esan duguna, ezin dugu esan, ganean euskaraz egiten zen. Bueno, harrietan ez ezik, beste euskarri batzuetan ere agertu dira, xifla, zila xafletan, esan da, zila xaflak, horritxoa, muturrean borogi bat edo dauki bat zutenak, eta hemen, pertsona baten izena, edo jainko baten izena. Rit ibaian, erromatarren gaineko opzio bat aurkitu zuten tragatzen ari zita. Eta hor, xila xafapila bat, Akitaniako hizkuntza zuten izen modu bat grabatuta. Bertako soldadua, moskitu. Askoliko duen oroigarria. Askoli, erromatik gertu urrun handi bat egon zan, Kristobeko 89an. Bertan parte hartutako soldauei, iritartasun erromatarra ematen zaien, jubilatu egiten dira, pensioa kobratzen hasiko dira, eta egindako lanaren omenez, grabatzen dira izena. Zaragozako soldaduak dira. Turma salduitan edo salduiako taldea. Eta bertan daude Segiakoa, Egea de los Caballerosikoa. Eta Egea de los Caballerosiko horietan agertzen dira ere egizizene ezagizkar agirnez, eta beste hainbat izen, Akitaniako harrietan agertzen direnen antzekoak, eta aditu egiten hor euskera dagoela, eta persona horiek baskoiak ziren. Beste batzuk izaten dute ez, danak iberoak zirela. Egia da, beste izen guztiak iberoak dira. Zue bat izue hor, iberoaren eta euskararen edo antxinen euskararen arteko mugan gaudela, eta iberoak eta euskarak elkar jokatzen dituzten hainbat hitz. Ez erlazio genetikoa dutelako, baizik eta 500-600 urteko kontaktuan egon zirelako. Guk orain tortilla esaten dugunean izan. Tortilla euskera da, euskera. Omeleta euskera bezala. Eta gero, beste euskarri bat, Iruña Belderian aurkitu ziren, zeramarka zatietan agertzen diren, esaldiak eta izenak, baina badakizu edo. Horrezta hori handia dagoela, eta zoritxarrez, zientifikoki eta erarbisteko ikerketa guztiak egin beharrean asuntua judizializatu egin da, eta baina ematen dugu ezak erabako idean duela segurazkoean, idearik ez daukat kontu bat ikuruz. Eta besterik gabe pasako gara Aro Ilunena. Eta hor todoak eta frankoak jarri ditugu, batez ere horiek ematen digutelako informazio idatzia, horrek ez du esan nire bakarrik zeudenik. Baskoiak hor daude, Baskoiak ikanoak, eta gero araberak gutxienez. Bueno, hirugarren mendetik aurrera zizen Iberoaren gainbera, barrutik lehenengo nekazarien errebolta, korrupzioa handia, esklabuak gozez, pero lehenago aipatutako badaudak dira. Badauda hitz ezatik usatzen. Batzuk esaten dute euskara. Eta orduan,
orduko euskalduna independentziaren aldeko zirela eta horretik erreberatu zirela horretari kontra. Batzuk, gehienek izaten dute ez hori ez dara posible, eta ez dakigula zer den badauda. Baina, badaudak errebelatzen dira, Pirinioetatik datoz, Errora datoz, Zaragoza adijoaz, Bordelera adijoaz, ez da ez. Baina, kanpotik ere bai, eta hemen, bi gauzka daukagu berez bat diren, barbara invasio, ala herri germanikoen migrazio. Dauzkagu iturri, erromatarrak edo kristauak, San Jeronimo baile, asuntua jartzen digute benetan latz. Herri salvaje odolzale torturatzaile eta hiltzailea etorrizan, eta desegintzun dana, eta monasterio eta kristauak akabatu zituzten, ematen du, urtebetean desegin zutela kan. Baina, historiak dire modernoek hori begi kritikoz irakurrita, esaten dute prozesu luze bat izan zara. Eta laugarren mende hasiera, inbasioiek ateratzen direnean, erromatarren ejerzitoren erena baino gehiago barbaroek berek osatzen dutela. Oda, herri modo bat zegoen, Europako ekialdean erromatarrei begira, haien moduan bizi nahi zutenak, egoera kaskarrean bizi zirenak, eta momentu batean ibaia pasako dute, baina prozesu bat izan zen. Ez zan derrepeteko gauzak krudeletan terriblea. Eta, noski, batez ere, zazpigarren ederateko informazioa, Kronistako eta Franko ematen dute, eta hauen zer egiten dute. Erromatarren idatziak irakurriak dauzkate, ikusten dute errealitatea beren eta horrekoekin, eta erromatarren iritzi topiko horiek puztu eta handitu egiten dituzte. Eta batez ere beren horretan, beren errege, eta emperadore, eta beren ekintza handiak goratzen dituzte. Beraz, informazio asko, baina ez oso baliabia, oso negatzen. Bueno, horien arabera da ere, Garona eta Ebro ibaien arteko lurretan, eta taldeen atzera aurrera handiak daude, oso denbora luzea. Eta, esaten digute, bertako biztanleak, basatiak, odolzaleak zirela, ez zuten haien agintea onartzen ez da erlijioa ere. Eta, erromatarrek ez dute esaten hau, baina bai, Godo eta Frankoek, batzuetan amore ematen zuten arren. Aukera txikiena hobesten zuten, errebizio zina, hautsi eta atzera aldatzeko, txatzeko. Beraz, traidoreak ziren. Traidore konzeptua Euskal Herriko biztanleen kontrakoa oso aipatua eta luzeran erabilia Frankora arte, esan Frankoren gareta arte. Traidore izate horren funtsa zein da. Nik entzutu ditzen dut, garaitu ditzen dut, beraz errenditu behar duzu, eta zinen behar duzu, nire menteko izango zera. Bai, hau egiten dute, baina aldutenian, hautsi egiten dute hori, eta segiten dute libre, edo ez menpeko izan. Beraz, besteen begiz, besteen ustez, traidoreak dira. Zeitaren eta zazpigarren mendeko egoera mapa batean. Hau Serranuzkoren Nafarroa zorean ariak, inguruan zautzen da, eta berak hartu dio atlas historikoan azkarateketa adierazten duten, gara horretuko gezi urriñak gogorrak dira, gezi berdeak frankoak dira, eta gezi beltzak baskoiak dira. Interesgarria zer da hemen, Aldaieta, Iruñea eta Buzara. Hiru hauetan agertu dira azken 30 minutuetan nekropoliak. Eta nekropoli horiek ez dira ez Godoena eta ez Frankoena, baizik eta baskoiena. Zergatik, bertan agertzen diren jantzietako hornidura, metala eta armak, Frantziako ego aldeko burdina lantzeko moduari dagozkielako, eta burdina lantzeko modu hori Akitano baskoiena zer. Eta hori probatu da. Noski, batzuek ez dut hori amikitzen.
Erdiberri dugu hemen, polite, Zuintila erregodoak fundatua. Poligitu izan, polite den, antzinako izena. Bueno, informazio ikusita, hiru gertaera edo hiru ideia nabarmen. Erromatarrek mandako jende talde izen gehienak desagertu egiten dira eta baskoiak agertu ziren bertako biztanleen munduan. Akitan herri batera iparraldeak bereziki. Haien lurra Baskonia akitaria zen. Ego Ganorainokoa eta Inoiz Loireraino hedatu zen. Beraz, hemen ere zer dugu? Lur bat. Erromatarrek jentea aipatzen zuten. Jente horren talde etniko horien barne lotura odola zen. Gens ziren, tribuak, klanak. Eta ez dute aipatzen erromatarrek Baskonia, Autorigonin edo Galizte. Akitania. Baina, Godo eta Frankoak, ja, Baskonia Akitania aipatzen dute. Eta lehen ikusi ditugun, Galistio eta Autrigo edo Sibilates edo Benearni, oidan desagertu dira, eta bakarrik daude Baskonia eta Akitania. Hori da, leheneko ideia importante. Bigarrena, Latin arruntak evoluzionatu zuen, eta hizkuntza erromatzak sortu dira. Hegoaldean, Nafarrera, Aragoiera eta Gaztelania, eta iparraldean gutxienez Gaskoia eta haren aldaera Biarritza. Katalanak berak ere, momentu euskal erari sustraitu dik. Hizkuntzalari askoko ditzen dute, argi dago hizkegian badagoela hitz katalan modu bat, Espainiaz bezala, euskaratik hartu erdinenak, baina politikari eta oskematika ere aipatzen dituzte, eta orduan sortu zen Baskonia edo Gaskonia lurraldeen izena. Noski Baskoniatik hartuak dudarik gabe, eta huevo esateko jendeak eratzen duen bezala. Zer da hemen azpimarratzekoa? Diversitatea, hau da, 6 bat romantze diferente sortu dira, prinsipioz euskara zegoen tokia. Latina bat zan, baina latin arrunta zan, hau da, ahozko latina, horrekin ere ez gea askotan konturatzen. Gu uste dugu latina da, zitzer horrek eta beste hori da idatzia. Ez, hizkuntzak sortu dira romantzeak ahozko latina. Dana da, argi dago ezin dezakegula izan, garai hartan nolabaiteko batasunik zegoela euskal kulturaldetik hizkuntzaldetik. Proba hori da, hizkuntza diferentea sortzen. Eta gero azkenik, aipatu dutzeko moduko ideia da Michelenaren hipotezia. Baliteke, orduan Euskara Batua sortu izan. Euskara Batua sortu zen, ez dakigu noiz, Arantzazu, baina Arantzazu horretik, badakigu fragmentatuta zegoela horietak menderako euskarak, eta historiak erakusten digu, zenbat egatzea gojo, orduan da batoa gozak. Orduan, non dago pasioa? Pentsatzen genuen erromatarren garaia zala, Michelenak ezazu, ez, urrunegi da. Hori balitz, oraingo Bizkaira eta Zulera, hizkuntza zio diferenteak izango ziren. Eta, orduan, zehar fragmentatuta egongo zen. Baina, hor, mende horietan zehar, egon ziren populazio mugimenduak kontuan hartuta, kompaktazio moduko bat gertatuko zen, bertako biztanleen artean, eta hizkera nolabait batu egiko zen. Eta hortik sortzen diren fragmentazioa bai esplikagarria da, hizkuntzalari onartzeko modukoa. Baina, zantzara, formazio gutxi da, eta ez da dugu, zer garaitan bukatzen dut, Michelenak laugarren mendetik, zazpiak mendera. Iruz palau mendera. Mapa hori ikusi duzue. Hau da, Akitania Baskoia, Loiratik erorrakoaz. Gogoak, erortik ia Loira gaino. Frankoak, Zaragoza gaino, Irunera gaino. Hor da hon saltza, oso handia da. Baina, gero, Baskoia Akitanoak, gunda etorri dira, baina gero beti editzen dira, bere lurraldea. Bueno, denbora gutxi falta da,
izena Amaia Burgos iparraldean, kanta horren berria izan, Vitoriako Leobigindo fundatua, Amaia konkistatu zuen Leobigindo, moden errege, eta Liolo. Iruñeko lehenengo apestikoa, lehenengo gotzain. Zer gertatzen da hor, 16. mendeko urte batzuetan, Euskal Herriaren erditik bera biziko duen erratatuta duak. Zegarren urtean, iparraldera buiaz, eta Franko egiazten dute, Inbale Zubola. Zubolan, Arinberto izeneko bati Baskoiek sekulako egurra eman zioten. Aurre horreaga bat izan zen hori, nur gertatu zen, Inbale Zubola. Oso hitz gutxi daukagu horrakoa garaiotan, hitz honek ematen dugu bidea, erabakitzeko. Ara, Zesarrek aipatzen duen zibilak ez, zibila, Zubolaren antza handia du, eta Zubola horrek oraingo frantzesko Zule edo Zolaren antza handia du. Beraz, erromatarrek entzun zuten Zuberoa izeniko zerbait, eta haien belarrietatik eskura pasatu zen zibilatez Zubolaren hori. Zortzigarren mendean, Bizkaia, Araiara eta Araba, Deio, Berroza eta Pompaelo zitunea, agertzen dira, 9. mendean, idatzia dagoen Alfonso Hirugarren kronikan, eta esaten du, herri horiek beti bertako bizakenak izan direla. Historiagileek askotan aipatu duten kontua. Eta gero, komentu bateko monja sartu berriak, San Miguel de Pedroso herriko komentua zan, Burgosen iparraldean, fundatu ditute komentuan, eta monjak novizia sartu dira. Eta monja horien zerrenda. Eta horien artean agertzen dira, Amuna, Semena, Uma, Antirazo, hizkuntzalari zerkusten dute hemen. Erromatarren garaiko horietan, horretu ditugun, izen propio horiek erdiaroan ere agertzen direla. Ara be, ezagunak dira, Alboka, Madina, Algaitia, Aduitia, eta zer datugu, Huescaren kontra berra egitea iparraldetik etorri zen Marzuk Iben Euskara. Hau da, etorri zen Marzuk Euskararen zemena. Arabeek erabiltzuten gure hizkuntzaren izena pertsona izena. Baskoien artean sortzigarrena, hau dio, Ximeno Velasco, hau zemeno, gure andereño moko diminutibo bat erabilita, erromatarren zenbe horretik datorrena da, Oriola, Orio herria, hau euskarazko toponimoetan agertzen da, eta Velasco bat dela, Bizkaiko izena, zein da, Momus. Zer da Momus? Momus da, erdialoa, agertzen den, Bizkaiko izena zarretako bat, Arginetako tumultan dago. Eta gero dakigu, Antxo. Antxo lehenengo, Nafarroako erregearen Bizkaiko tenentea, Bizkaiko konte arduraduna, Momus, hori ere, zer da izena, euskera da, fina da, beste bat, Burruka bat noren kontra, Iruñeko jaun Velasco Algarazkiren kontra. Velasco, akitan narra, eta bedator, Iruñeko erresuma 9. mendetik aurrera. Lehenengo errege, Eneko, Onkomiz Arezta. Bizkaia bezala, ebatekin, euskera batuago zan ordua, zutan aritxa, zueraz bezala, edo aritza, bezala. Arabe, guanako iren guanako, algozkuri. Gero, betorreko dira, espainola, eta esan dute, inidez arista, eta gu, orain, izaten dugu, Musa, Iben Musa, Enekoren anai horrea, txikitan, Moro Musa, hori horrezan, honeka, gartzea, orain gure gaztea. Gazte esateko, gartze erabiltzen zen, gara hartatu euskera, baina lako batian, hasi zira jenteari, izen propio moduan, esaten, gartzea ez, garzia, toponimoak eta toponimoak sortzen direnean, hitz komunak kongelatu egiten dira. Hizkuntzak evoluzionatzen segitzen du, eta duan toponimo edo antoponimo moduan getitzen da, gara bateko hitz komun bat zena.
Gehiago, Ximeno, Aznagalito, Antxo, itxerenak erakutsi zuen Nafarrezen zaharretan, batzuek euskal forma batetzen dutela, azeari, azeri, Antxo da, Santius Latino, ziaro evoluzionatua euskerara, berazko gaino, baina beste batzuek forma latinoa. Eta azenarik izan basatzen da, agian, honen, erakinez, baina batez ere, mandazain latinez zana, Azinariusetik, euskeraren filtrotik evoluzionatuta aznara bertzen da. Sancho espainolez da, eta Santiusetik, baina Santius hontan Afrikatu bat sortzen da, eta euskal txikigarria sartzen da hor. Orduan, Sancho eta Sanchito, Sancho bat, baina euskeraz, antzo txo izango litzake. Eta noski, Velasco, Barrik, Galindo, Eleki. Aznar Galindo izan zen jakako azken konde franko zaldeko. Eneko aritzaren garaien, geroago, Naparrak sartzen dira, Aragon, hartzen dute Aragon, eta bialtzen dute Aznar Galindo hau, iparraldera, frankoen aldera, aldera. Gehiago, amargarenean, ikusten denez, izen asko oso zarrak izan arren, erraz identifikatzen ditu gora. Beste batzuk, izugarri aldatu dira. Nork esan lege, legionarius, Torrela, edo La Rioja, La Revolta, edo La Reko Ola. Amaitzera goaz, eta uste dut gara baino, gehiago, usatu nahi zela, urte igaro ziren, urte izen, eta zer erakutsi dirute horiek guztiek. Kontatik zer ateatzen dugu gu oraingo, zer atera ezakugu, oraingo euskal. Euskal Herria anitza eta aldako dela, eta ele bakartasuna gabe, eleaniztasuna dela egoera naturala. Bi, euskarak atzeratu dela, baina bertako berezko hizkuntza propioa bera da, gora bera egiten du, iraun egin du. Orduan, hau dutuan hartuta, Patxi Salaberriren euskal literaturari buruzko liburua hartu nu, eta liburu horren titulua da. Euskal literatura, iraupena eta lekukotasuna. Euskal hiztunon komunitatearen ezaugarrien artean, bi hauek daude, argi eta garbi. Kontuan azazuen, Espainoa hau txiki bat dela, euskeraren biloa. Komunitate horrek luze gaudu eta irauti horrek historia luze baten lekutu izateko aukera eman dio, eta oraingo hiztunon esku dago hala izaten jarraitzia. Eta aipamen batzuk jarri ditut, hau da, iraute, temati xamarrak gara euskaldunak. Miragia izan da euskerak orain arte irautea. Zer esan zu garretean galdetu ziotenean euskerak izea arraio horretu zen. Ez dakit euskara ezartukote, baina zeur nadua da ez dela nire akoa batik izan. Nire aldetik, aldi guztiak ingo ditut segitezan. Gero dago zizero, zu jaio baino lehen zer gertatu zen espanuzu ikazte, ez diozu inoiz zutziko ume izatea. Eta azkenik, zer daukagunen, Euskal Zandiaren goiburua, ekin eta jarrari, baina nola, Eusko ikaskuntzaren goiburuekin, asmoz eta jakitez. Asmoz da asmoa eta asmamena eta jakitera da historia egitea, realitatea ezagutzea eta amitzetan alteretan zibitzea. Honen emaitza ikastolak Euskal Egunkaria eta abar dira, topagunea, herriak bizkariak. Euskara atzera doa, baina neurri batean ere aurrera doa. Eta gure eskulago aurrera joatila. Eta eskerrik asko.
Herri apustua. Bueno, bai, hortaz, Koldo Zuazoren euskalkia.eus web horria dago oso interesgarria. Koldo Zuazo buelta eman dio euskalkien asuntuari eta ez ditu 39 bat urtean pasatu horri buruz idaztako guztia aztertzen eta herri ez da giltzen. Lehen esaten zen euskalkiak erromatarrek aipautako tribuak zirela. Karistio, Bizkaira Karistio, eta Utrigo, Barbulo, eta iparraldekoak agerriak itanoak, eta Baskoia. Gero, etorri ziren, erromatarren administrazio eskema edo provintziekin batera, kristautasuna etorri zanean, gotzaindegi edo zelan da? Dioses, hori, eta horiek ote ziren euskalki horien esplikazio. Bueno, adituek aztertu dituzte biak, eta ez dira, barokak lehenengoa defenditzen karo barokak. Dudaz euskan bigarrenarekin, ez didale uste dut defenditzen zuela bigarren. Baina indara pasatu da. Eta etorri da Mitxelen artikulu famatu hori hipotesia mantentzen duela. Mitxelenak euskara batu zaharren hipotesia bila, laroita bateko artikulu batean ematen du. Esaten balin badugu diosesia zirela, eta esaten balin badugu antzinako erromatarren tribuak zirela, omen euskalkiak, hitzetan esan da, Bizkaira eta Gipuzkera ziaro hizkuntza diferenteak izango ziren, zeu asko desagertuta egongo ziren. Eta, ordurako euskararen historian asko aurreratu zen. Lazarragaren iskribua deskubritu danean, euskararen historia izugarri aurreratu da. Eta Lazarragaren iskribuan txubere asko termino pila bat dago. Bizkaira zaharreko pila bat, eta hori danak, bi estremotako euskalkiak gehi zentralagonak hor hartzen dira. Beraz, lehen esan dudana, atzeko zaukera joan da, orain dago, arantzazu baino lehenago zegoen fragmentaziorik hasita. Atzerak ikusten baldin badugu imutua itxi egiten dela, non dago imutuaren kultura. Ezin dago erromatarren garaian, edo hirugarren mendean, edo lagorren mendean kristautasuna sortzen. Bestela, ala izan balitz, etzen orain esan zeharik esango. Baina, imutuaren kultura jartzen baldin badugu, bizigodo eta godoen arteko buruka musegietan, argi dago hor Baskoiak bat egiten dira. Baskoiak eta hauetanak bakoitzaren klanean bere lurrean biziziak. Pintatzen ziren, erromatarrak esaten dute, behar garaien. Goze eta janara esoterian, edo gerra egiteko. Eta hori zezarre estramonek hori pintatzen dute. Orduan, suposatzeko bada, godo eta frankoen artian, haien idatzietan, 200 bat urtetan ari dira burukanetan. Baskoiak bentzutzen eta bentzutzen, errendian azten eta atzea berriz bentzutzen. Itxelenak dio, horrek esan dizu, esan nahi dut, eta nolabitiko trikotze bat egongo zara. Bertako biztanleen artila, eta oso posiblea dugu, man ezagun zazpigarren mendean, nolabitiko euskera nahiko batu bat egotia, eta horretina aurrera aztea fragmentazioa.
posizio joatzeke. Galdera oso gutxi. Bueno, duan ozen aztertzea, eta mila esker,